Mila esker prentzaurreko honetara etortzagatik, jarraian agintaldiaren azken osoko bilkurara eramango ditugun gaien inguruan hitz egingo dizuegu. Udalera sartu ginenetik, zailtasun gehiago dituzten pertsonen arazoi irtenbideak ematen saiatu gara, justizia soziala eta eskubideen defentzaren alde lan egin dugularik. Ildo beretik jarraitu, osteguneko osoko bilkuran, hiru proposamen propio eta baterako bi defendatuko ditugu. Hasteko, etxe bizitza publikoen errentariek ondasun higigarrien gaineko zerga, gazteleraz ibi deritzona, ordaindu behar ez izatea ahalbidetzen dien lege aldaketa gauzatzea eskatzen duen proposamena defendatuko dugu. Egungo arau aldaketa batek ahalbidetzen duen moduan, Bilboko Udalak, Bizkaiko Foru Aldundiari, ondasun higigarrien gaineko zerga aldatzeko eskakizuna egitea proposatzen dugu. Errenta mugatuko etxe bizitzetako maizterrek zerga horren kostuari aurre egiteko betebeharra izan ez dezaten. Gure bigarren proposamenak, dibertsitate funtzionala duten emakume eta nesken kolektiboaren behar jakinei erantzuteko helburua du. Emakume eta neska hauek bizimodu autonomoa izan dezaten, Bilboko Udaleko zerbitzu eta baliabideetarako eskuragarritasuna dutela bermatzea eskatzen dugun heinean, emakume eta neska horien aurkako indarkeria matxistak hautemateko balio duten mekanismoak ezartzea proposatuko diogu Udal Gobernuari. Modu berean, udal politika publikoak diseinatu, aplikatu eta ebaluatzeko unean, dokumentu hauek aintzat hartzea eskatzen dugu. Ezgaitasuna duten Europar Batasuneko emakumeen eta nesken eskubideen bigarren manifestua, ezgaitasuna duten pertsonen eskubideei buruzko Nazio Batuen Erakundearen konbentzioa, eta Fekorrek plazaratutako Euskal Herrirako ezgaitasun eta genero zeharkotasunari buruzko proposamenaren gida. Gure hirugarren mozioaren bidez, lau urte hauetan zehar, EAJ eta PSren gobernuak, gure ireian bidegorrien zarea edatzeko azaldu duen interes falta salatu nahi dugu. Bi alderdi hauen ezbeharrek, hiri mugikortasun iraunkorreko planaren garapen ona eragozten dutela uste dugu. Horregatik, EAJak eramaten duen obra zerbitzu hiribirgaitzea eta espazio publikoa arloaren, eta PSren ardurapean dagoen mugikortasun eta jasangarritasun arloaren artean koordinazioa hobetzearen beharra mahaigaineratu nahi dugu. Egungo koordinazio ezaren adibiden artean, zintarri batean amaitzen duen Jaen kaleko bidegorria dugu esate baterako. Obra zentzuz egitekotan ametsolako bidegorriarekin konektatu beharko litzatekena. Bilboko Udal Gobernuak mugikortasun jasangarriko eredu bat sustatu nahi badu, ezinbestekoa da gure ustez bizikletaren ikuspegi ludikoa gainditzea. Eta zera da eskatzen dioguna bi alderdi horien gobernuari, Udal Gobernuari. Bestalde, EH Bildu udaltaldearekin batera, beste bi proposamen aurkeztu ditugu. Lehenengoaren bidez, Sarrikue Erremar eta Arabeia auzoak Santutxu eta Txurdinagarekin konektatzeko autobusa eskatzen dugu, eta Kamino Atxeta deritzonaren bertan dagoen busgeltokiaren ingurunea galtzadatzea. Sarrikue Erremar eta Arabeia inguruneko auzokideek denbora luzea daramate auzoaren irisgarritasuna eta espazio publikoaren mantentze lanen egoera salatzen. Besteak beste, polikiroldegiak, osasun zentroak eta edota barruti zentroak falta dira auzoan auzokideek adierazten diguten moduan. Hori dela eta, Sarrikue Arabeia eta Erremar oinarrizko zerbitzu publikoekin lotzeko beharra mahai gaineratu nahi dugu, eta haiek eskatzen duten moduan bus bat eskatu Santutxu eta Txurdinagarekin konektatuko dien busa, hain zuzen. Azkenik, memoria historikoaren inguruan onartutako udalbatza akordioak, egun garatuak izan ez direnak, bete ditzan eskatuko diogu Udal Gobernuari. Asko izan dira lortutako akordioak gai honen inguruan, baina EAJ eta PSren gobernuaren konpromesu faltagatik egun batzuk ez dira bete. Besteak beste, Monte Abrileko ehorztokien exhumazioa gauzatzea edota AMA, emakume antifrankisten elkarteari egin beharreko aitorpena ondino ez da garatu, eta hori da eskatuko dioguna osoko bilkura honetan EAJ eta PSren gobernuari. Hauek dira gure proposamenak osoko bilkura honetarako, ez dakit galderarik edo badagoen. ¿Alguna pregunta? Bueno, nos vamos a despedir porque realmente
Esta es la última rueda de prensa de este mandato con respecto a los plenos ordinarios, ¿no? Eso no quiere decir que de aquí a que se acabe el mandato no ocurra alguna cosa que tengamos que hacer otra, pero con lo que tiene que ver con el pleno sí. Bueno, ha sido un placer, yo creo que Amaia también hablará ahora, pero de parte de las dos y de todo el grupo Udalberri Bilbao en Común, haber compartido mes a mes nuestras propuestas y nuestras inquietudes y responder a vuestras preguntas siempre que la hayáis necesitado. Y creemos que bueno, pues ha sido un mandato duro, difícil, pero que bueno, hemos conseguido también cosas realmente importantes para un grupo tan pequeño como el nuestro. Ya solamente nos queda esperar a lo que ocurra el 26 de mayo y sinceramente esperamos volver a veros pronto. Eskerrik asko. Bueno, ba, Carmenek esan bezala, eskerrik asko komunikabide edabide guztiei laurte hauetan zehar, Udalberri Bilbao en Komunen hitza zuen bai pantai eta bai egunkarietara eta bai irratietara eramateagatik, mil esker bai une zailagoetan eta bai lorpenak izan ditugun uneetan gurekin egoteagatik, eta bueno, ba esan bezala elkarrekin egongo gara beste une batzuetan, baina bueno, ba osoko bilkurei dagokionez hau gure azkeneko prentzaurrekoa da, eta bueno, ba esan bezala benetan bihotzez milesker Udalberri Bilbaoen Komun osotzen dugun pertsona guztien partez, eta ba bueno, ba beste batera arte, eskerrik asko.